zeula hiri bat dana pasetan dan lekua, osea, ez da lorik itxen esaten da, ez? Berezitasunez begiratzen zuzkun, eta etorri daukogu ingeleseko klub bat, klub de todo había, osea, futbolekoa, futbolera beha apuntau nintzen, ingelesekoa, ikasten hoien einien koreanua, izaten naben, euskerakin bai bauke loturak. Beti esaten dut Euskal Herrikoan esaten dut Bilbao, igual dakitxe, igual futbolagatik eta baina... Kaixo, Ander, zer moduz? Kaixo, baina zeo oso ondo, hementxe. Koreako kamisetakin eta holakoak. Noiz egingo duzu urrengo bidaia ara? Urrengo bidaia segurazki ingotela urrengo urtien nauken pentsauta urtien abenduan itxia, baina uste oso askar dala eta gauzak behin biditxut hemen. Así que urrengo urtien segurazki martxoan edo apirilan fango nazela, berriz be. Lotura estua dakotzu Koreakin, zergatik? Lotura handixa dauket, 2010 hasi zen gutxo gora bera. Fanitzen Torontora, Kanadara inglesa ikasten. Eta akademia hortan, zazen mundu daneko jentia. Brasileñoak, arabiarrak, frantsesak, osea, de todo. Baina konexio handixena eukin nauen, japonesekin eta korearrekin. Eta orduen ikusi nahen, oso zabalak die eta ondo erubeten azberaiekin. Eta gero 2012en Mondragon Unibertsitateak eman zuzten aukera graduko, Administrazio y Dirección de Empresas graduko azken urtia ara fatia. Eta zanen, de cabeza, noie, han lagunak eta ditxut. Eta horraz izan ja pixka bat ja gehiago ez dutzen erlazioa, ez? Eta lehenengo egonaldi hortaz, esperientzia hartaz, ze oroitzapen dakotzu? Torontotik banaukon pixka sarreria inja, baina han gero unibertsitate bizitza oso desberdina zan, baina baitza oso interesantia. Gainera, ni eta beste finlandesa bat bakarrik itzen Europakoak, gentiak harritxu ez dakit, berezitasunez begiratzen zuzkun, eta etorri daukogu ingeleseko klub bat, klub de todo había, osea, futbolekoa, futbolera beha apuntau nintzen, ingelesekoa, urpekaritzakoak, eta horra zen pixkat, Koreako klasiak bai enmuten, eta gero eta gehiago interesatzen kulturagatik. Eta hizkuntza berabe, hasi zinen ikasten? Gainera, euskeriakin zela baiteko loturak egin ja, ezta? Hori da. Gainera, ikasten hoien einien koreanua, izaten naben, euskerakin bai bauke loturak. Adibidez, ez? Nun koreanoz da begixak. Eta begixakin zikusten zu, nun zazen edo nun dauen gauzak. Jazta, begixa nun, hori ja ez tozu azten. Eta adibidez bai, hori da ahatia. Zela baitzen, ahatiak horixak diez, hori, jazta, ahatia. Holan ez tozu azten, eta bastante horako trukituak erabiltzen namen euskerakin, bai. Askotan joate zara, maiztasuna hondiz joate zara, bentsat 2 urtean behin edo konta iguzu apurat zein jan zeure planina? 2012 hostien unibertsitatean etorri zan nerekin koreano bat, Kai, gaztelara ikasten, Euskal Herria eta holan. Eta gero ni hasi nintzen faten ja, lagunaketan itxuen, eta bizitan, edo gauza kulturalak itxen ara, eta hori, gutxi gora bera, 2 urtean behin esango nauke fatena zela, batez ere udan, ze udan azkenian daukogu ez, oporrak eta... Eta joate zarenean, zenba denborako egonaldixak egiten dituzu? Hau bizauen kontuagatik, gu daukogu bizaua 3 hilabetera arte, oporretan falnik ezara 3 hilabete pasaportiakin eta jazta. Eta orduen, nire nik alegintzen daz aprobetxetan, 2 hilabete terdi, gutxi gura bera, ze, karo, han bai garestixa da, 3 hilabetean egotia, dirua da, baina gutxi gura bera holan, 2 hilabete edo. Zer egiten duzuan? Zertarako aprobetxe egiten duzu? Batez ere hori ez, asko gustetzen jate gastronomia, hori egisa da. Beti pentsatzen nabe, jate notemo bibinpa besan dutena, edo beste plater batzuk, zangiozal, barbakoa bat itxia, beti ondo etortzen da. Eta hori lagunak be dauket, bizitatzera, berzela gazen, eta batez ere bai deskonektatzera. Niretako ja ez da indezberdina, baina bai da break bat hartzeko, momentu hon bat, deskantzatzeko, eta, hemen guazten eta pixkat,
break bat moduen, eta gero bebai hori korearraz praktikatzeko, eta zendere intentzioa da bai zela da, titulo bat ateratzea hizkuntzarekiko, así que... Ara joaten zarenean, Seulen eta Busanen, ez da, bi hiri horretan egote zara nagusiki? Bai, batez ere bi hiri horretan bai. Eta zelakoak dira, bai bata eta bai bestia? Seul, bueno, de hecho, Seuletik paso inbizare bai ze azkenien egaldixak horra doiez, eta Seul da, zer esan batzut, isa metropolisen, osea, Seul metropoli osoan, usto korea dokola eta mapiku milioi, erdixa hor bizidi, osea, orduen, Seul da, hiri bat dana pasetan dan lekua, osea, ez da lorik itxen esaten da, ez? Eta jende asko, orduan eta teknologia eta edifizioak, bueno, espero dana hiri batetik. Pizkat, jenteak esaten dago estresantia dela, baina koreano guztixak Seulen bizi nahi dau izatia, ze hor da oportunidade danak, eta bai, hori ez, gazterixia batez ere handau. Eta gero Busan, baitxa da handixa, baina da kosterua, da lasaixaua, gente igual naixixaua hor bizi da, eta da, ne ustez, niretako politxaua da, kosta bebai, eta bizixaua bebai, osea, bizixaua beste vibra bat dauka. Eta koreera ikasteko webgune bat bakotzu, ez da, Ander? Bai, hori da, justo ez, lehen trukituak esaten eta euskerakin, hasi nintzen, nik holan ikasten badot, segatxik ez jendiak gure dauenak, igual, bebai, ondo etorten jako. Eta hasi nintzen, aprendercoreano.com webgunea itzen, hasi nintzen, marketingeko gauzak eta ikasten, horre jartzen ere kontenidua, eta, bueno, batzutan, bizitatzen dau gentiak, eta esan, eskerrik asko, lan nintzen, bueno, pixkat, kuriosia demorua, Hanguei, gaztelera irakastia da zure proiektutako bat? Hori da, azkenengo bidaietan, juntaunaz irakasleakin, koreanoakin, eta esan duztie, hemen badau bastante demanda, ez, gaztelerakin oin jentia gure hau ikastia, eta zu gure bozu, gure akademian, eman klasiak, eta bueno, pentsetan nabil, oin bastante, eta oin diokan ez dakit noiz fangona zen, baina segurazki baietz, igual martxoan apirian, igual fangonaz, eta, bueno, esperientzia berri bat, gaztelera irakasten, koreanuai, eta izan like. Eta Euskal Herrixaz eta Euskaraz, badakisi zerbaitan? Gutxi. Beti esaten dut diran Euskal Herrikoanaz, esaten dut da, Bilbao, igual dakitxe, igual futbolagatik eta, baina Euskal Herri gutxi. Aurrekoen idatzi zuzten batek, zeni nau aplikazio baten, zela da, koreano irakasteko, eta euskeraz idatzi zuzten, eta zen, zela dakitzu euskeraz ere, donostiko familiar bat eukina ez dakize, bueno, hori. Baina, bestela ez gutxi. Zela esan daiteke, enbaixadore lanak egiten dituzula, ez da? Apur bat, hanguan eta menguan artean. Hori esaten duzti, ez, pixka, zuk izan maza embajador, edo ez dakize, gila bat moruen. Bueno, izan like. Azkenien, nibe Korea rei esaten dut, etorrizuk, bizitan onna, Euskal Herria, eta batzutan, lortu dut, ez, hemendik igual, nerekin egondi etxetik pasau dira igual 3 edo 4 Korea, no? Eta ja, bukatzeko, Ander, han bizi izaten ikusten duzu zure burua, Korean? Nik usteot bizi ezetz. Holan, Korean bizinaz ez dut uste. Igual egonaldi 4 urte edo baina azkenien nik usteot beraien kulturia hori dala bastante lana eta oso estresauta bizi dian bebai, eta... Oso ondo, eta azkena, norra agurtu nahiko zenuke, aukera baliatuta? Uiolei, nire koreakoan lagunak, Min, Jay, Kai, eta... Bueno, holan, itxiko. Año que seo, agur...